Pentsatu genuen elkarte bat sortzea familiei laguntzeko, ez? Paret gris hauek kendu eta askoz ere politagoa egin. Guztiak desberdinak gara. Handiak, txikiak, kolore desberdinetakoak. Bakoitzak gure kolorea dugu, geure baloreak aportatzen ditugu, eta deon artean ostar bat osatzen dugu. Elkartzen geha bizipozan, guztiok, elkarte guztiok, baditugulako bai helburu berdinak eta bai nahi berdinak ere. Elkarte bakoitzaren zutabea, eta gero bere teilatua izango baliz bezala, bizipoza bera ez. Beste indar bat, beste altagoz bat egin dezakegu, bai balore guzti hauek, bai gai guzti hauek gizarteratzeko. Basamortuan ur botila bat, hori esango nuke izan dela. Badago jende bat edo elkarte bat prozesua erosoago eramateko egiten dizula laguntza. Konturatzen zen naizela bakarra ni gaixotasun honekin eta pozik. Hitz egiten euskeraz, hemengo jendiak gustura berekin eta bai. Ez dugu ezer aldarrikatu behar badakigu behaiek gurumengan pentsatzen dutela. Gizarte hobeago bat egiten saiatzen nahi gea, euskaratik eta euskaraz. Bizipoza da kriston babesa. Nireko, bizipoza da, matasuna. Matasuna handia. Trampolin bat guretzako. Niretzat bizipoza da, jakitea norbait beti egongo dela zuri laguntzeko eta ez bakarrik niri gure inguruko ere bai. Ez da sentitzen bakarrik. Bide hontan. Euskaraz abestu, dantzatu eta ondo pasa. Gure umeen integrazioa. Gizartean, herrian, eskoletan, kiroldegitik eskaintzen diren ekintzetan, gauza guztietan, onartuak eta ondo egokituak egotea. Jendia jakitea hemen gaudela, edozein arazo dakatenean gu ere hemen gaudela eta laguntzeko prest gaudela. Denak ezinezkoa dirudi egiten den arte, egiten jarraitu eta bakoitzak aportazio txiki-txikiarekin azkenean ikusten ari gara gauza handiak lortzen ari gara. Gu etxean geldiri geratzen baldin bagara ezin dugu ez lortua. Elkartu eta burrukatu. Hemen gaude, guretzako ari gara, baina zuentzako ari gara, denontzako ari gara, nahi dugulako Euskal Herri, Euskal Irri bihurtzea. Azkenean guztiok, ez nahi dugu guztiontzako beharko luken mundu bat.